buarean eta izea, eta gero rugbi jokalaritxak, ja badoregu beratzi urte rugbixan jolasten, eta segitzen eskola kiroleko topaketa batetik, gonbidatu zuzkoen hona mojategira rugbixa zer zan ikustera eta probetan, eta gero bertan Arrasate rugbi taldekuek gonbidatu zuzkoen domeketan entrenetan etorten, eta apuntatu ginen eta hemen jarraitzen dugu ondikan. Gustatzen zatzuen? Bai, asko. Asko bai. Azkenien zan, ere etxian ez ikusi kirol bat inoiz, eta azkenien aizeakin, eta beraitaz beti komentau dugu, no seke, apunta, usta izer, eta azkenien, probeta, no seke, eta hemen jarraitzen dugu. Bueno, zuek esan duzu ez, aizeak ezagutzen hemen rugbixa, ze aita rugbixan ibilitakoa zan. Zure etxian, ane, futbola bereziki, beraz, zan, zozer berrixa zuretzako. Bai, bai. Nire etxean nire etxea, zoien 21 urte doi ontzen jolasten rugbixan, ontzen veteranotan bebai badabil, eta betidanik gertutik bitzi izan duten kirol bat da, igual futbola bezain beste ikusten ez dan kirol bat, baina nire etxean bai ikusi da. Eta gero zure ostian ama beha zira. Nire ostian, oin dela 2 urte nire ama beha zizan amentaldian, eta hor jarraitzen dago. Ontzen 3 gauz, nire nahiak enduta futbolean da bilela, baina beste 3 Zure etxean futbolakin jarraitzen dagoen? Nire etxean futbolakin, bai. Zu urte zara apur bat? Bai, baina geisha da ontxe, guazi garenetik nire gurasua gero eta geisha ikusten da bera rugbixa, eta noizien behin partioren bat eta betxien jartzen dela. Bueno, Arrasaterrak zarie, baina Eibarrek jokatzen duzue, Orezko mailan. Hori da, Eibarrek eta Arrasatek dakoin hitzarmenaren edo ondotik datorren zeo zer, ezta? Bai, azken finean hori daukie Eibarrek Orezko maila bat dauko, eta jokalari gehiago behar zitsun bigarren talde bat ateratzeko, bestela Orezko mailan ezin dagoelako jokatu. Orduen Arrasatekin hitzarmena egin zauen, eta bi ekipo ateratzen diel, bat Orezko mailan jokatzeko, eta beste bat Euskal Ligan jokatzeko, eta gu hor gabitz, gora bera, bixetan pixkat. Orezko maila da Espainia mailan dagoen bigarren kategorixia. Bai. Eta gero hemen Euskal Liga, beraz, bixen artean diferentzia onditxa dagoen. Bai, egia esan da, nabaritzen da, behin jolastetozunean, Orezko mailan, Espainia mailan, azkenean jolasten duzu Espainiako onenen aurka, eta horrez gain askotan fitxajeak ekartzen dituzte talde ezberdinak, gure kasuan bedauko Australiako bat eta Nueva Zelandako beste bat, eta gisa da, gero behin jolastuta hemen Euskal Ligan, ez daukotzu fitxaje horreik, ez daukotzu, ez da bizelan esan. Kontaktua bebai igual gogorragoa da, azkenean askartasuna bebai beste bat da, Euskal Ligan dauzen taldiek oso jende gutxi aukie eta jende asko berrixa da bebai, orduen beste maila bajutsu hau bat da. Eta prestatzeko modua desberdina da, azkenean gu bedagaz nutrizionistakin, badauko preparadora fizika, gure entrenatzaile supuestamente hobiak dienak, eta orduen hori bainotetan da gero jolasten dozunean Euskal Ligan edo Eibarrekin. Bueno, Orezko maila izan da, ulertzen dut, erdi profesional itxuria dakotzuela. Zan gure zut, nutrizionista egitzia, prestatzailea hori ez dako edonor. Bai, hori... Hori bisa, bai. Bueno, badiazte batzuk, selekzio autonomikoen Espainiako txapelketan egon zitzila Euskadirekin, aurte bigarren. Bai. Zer pasatzen da? Horrek urtean bebai hor geratu gitzen, Katalunian aurka izan zen bebai finala, eta pena hundiz, baina bigarrena geratu gitzen. Eta aurten, geratu gare hor sentsazio bateaz, igual 5 minutu gehiagokin ja partidua irabazitza dukela, ze 3 puntu batek irabazi zuzkoen. Bai. Eta gehiago esan da oso ondo jolastuko ginen partido hori, eta nik uste dut merezi egin nula guk irabaztia eurak baino. Galdo oso nago duken. Katalunian rugbixa beste modu batera bizi da? Edo? Bueno, ez da besta talde asko badau, Bartza jolasten dauela bai lehenengo mailan, oza, guaz bigarren mailan, urak lehenengo mailan, eta gero da San Boiana, gu jolastu egula euren aurka. Eta San Cugat bai lehenengo. Eta San Cugat lehenengo mailan, eta baina bestela... Nik uste igual jende gazta asko daukiela, eta gero Euskadikin egon garen maila azkenean sub 19 maila da, 19 urte artekoa. Orduen jende gazte hori, Kataluniako jende gazte horrek danak maila horretan jokatu lehike. Eta igual hemen jende hobia dau maila altua, nausixauak edo gazte asko ez dauz. Euskadikin egote zarienean, ze ikasteko aukera dakotzue
Ze horbe, aipatu duzazue gauza bada Orezko maila, gero dago Euskal Liga, eta gero dago selekzioa. Bai. Bueno, guri entrenariak betik esaten duzku, guk goiez Euskalira ja jakinda dana. Guk hor bakarrik itxen duguna da taldien jolastu, zuk ikasi biozuna zure taldien ikasten dozu, eta orduen horri itxen duguna da gure artian erakutzi eta lagundu eta jolastu da hor artien, eta listo. Bai, azkenean Euskadikoa da geixau ikastia zelan taldean jokatzen, beste ekipo askotako jende desberdinak izatoz, ez hau zoitxute eurekin jolasten, orduen da modu bat ikasteko beste jende desberdin batekin jolasten, ez dakitzu eurak zalan jolasten da euren taldietan, eta pixkat bateratzea asunto hori. Hori da, bateratzea talde desberdinen jolasak, eta listo. Geixau dukona lagunak itxia, jendea Eta zuen dago sari bat, ez da? Bai. Ze beti da, norberaketako nibilbidean beste... Azkenean ja jentia zautzen dozu, eta orduen eurekin entrenetia be, da... Euskal Liga gainera oso txikina da, eta zuba egitzu beste ekipotako jende ona zeintzuk bidean, pertsona ona zeintzuk bidean, eta orduen zu zoiez Euskadira eta jolastu sobren ekipoan, eta azkenean hori sari bat da. Kontaktu kirola da rugbixa, hori ez da uinok zalantzan ipintzen, baina beti, edo kanpora muten dago kirola agresiboa dela, eta badakit ez dela gola, ze askotan berbainogu errubik jokalarixekin, eta ez da gola, ez da? Ez, kontaktua dau, eta golpia jasotzen die, hori holan da, baina egisa da beba igual oitxuta gauzela horretara, orduen ez da hain agresiboa. Askotan kontaktuan bila zoiet, edo kontaktua dau, eta zuk badakitzu eukibiozula orduen gogorra osoiz, edo lo que sea, igual beste kirol baten, kontaktu horrek min gehiago ingo zotzun, baina goitxuta gauzenez, nik uste hor dagoela aldia, batez be. Eta gisa da gero eta arau zorrotza bak dazela kontaktuan aldetik, eta igual ja ontsa ezin dozu plakau hemen goian, joan bizade gero eta berau, eta azkenian helburua da hori mina eta gero eta gutxiago izatea. Hori bai, partidu bukatzen dianean, dianean kolpatuta goiti hori bai. Bueno, gisa bai gero eta askarrauak diela jokuak, gero eta bizixagoa da rugbixa beba, ez toiez hainbeste kontaktura eta hola. Postu diferentian jokatzen duzu, Bai. Nire kasuan ninaz aurrelarixa, orduen joko estatikoan sortzen diren meliak, tutxak edo horretan nik parte hartzen dut. Eta nire jolaztotatzien, eta azkenean guk itxen duguna da baloia alde batera eta bestera mugiru, eta supuestamente gare azkarrauak modu batera esaterako baina bai. Bale, postu diferentiak, eta eskatu diotzuet, zuen lantaldeko kidea aurkeztia, nolako jokalarixa da Aizean? Aizea da jokalari bat daukola konpromesu handixa taldiaz, eta gisa da kontaktuan gogor sartzen dela, eta nik Aizeakin oso gustora jolastotz azkenien urte asko goiez batera, eta badakin momentu bakoitzian zein bidauen, eta orduen beti daukot konfiantza Aizeagoten badaran eronduan, osa gauzak ez diela aizkirten bihar, eta nik Aizeakin jolasto super gustora, ze hori dakit. Ze ozen nik aizkitzen botela, aukitzen botela izan duen, berak lagundu guztela badan aurrera eruten, eta hori. Zaken daixo dozu, zure taldean egotia eta ez kontrakoa, ez da? Hori bai. Oso garbi. Eta nolakoa da Aizea? Bai, nik berak esan dagoen berdina, noi urte asko berekin jolasten, eta bai, badakit momentu hori bidauen, eta badakit berekin jokua jarraitzen, eta deskriberuko nauen pertsona askar bat moduen, ikusten ditu oso ondo jokoan zer dauzen utxuniak, sartzeko eta defentsa apurtzeko eta holan, eta horregatxik bera bai jolasten da, azkenean da beratzixa, dala tipo jokoa distribuiruten dagoena. Zazpiko errubixa eta 15-tekoa dau, dudabarik diferente jokatzen da. Zuek erosuago, nun egoten zai? 15-tian. Ni 15, nire zazpixa jatez zele gustatzen. Ze ba? Korrik asko inbida eta hori azkenean aurrelarixak badauz, jolazten da bena zazpiko errubixa, baina gehiago da atzelarixetara bideratuta, biak korrik asko defensa apurtu eta holan.
egisa da diela partiduak motza hauak, die 7 minutu zati bat eta 7 bestia, baina die 7 minutu intensidade batekin. Edo daukotzu fisiko ona edo zaila guantetia. Osa, dudabarik 15. Bai. Ane, zuzeu Espainiako selekzioarekin entrenatzeko aukeria behukituzu, pausu bat gehiago. Bai, eta izan da zazpixan. Zazpixan jola enteguna zentrenetan eurekin, oindala 2 urte izan zen, eta oso gustora hor bai ikasten dozu gauza asko, eta azkenien nik nire egunerokotasunean jolaztu eta 15-era, eta orduen azkenian zazpixan be, hor erakustotzu hor bai erakustotzuela gauza berrixak, eta oso gustora. Arrasate aipatu dugu, zuek hemen hasi zinen. Nik esango neuke Arrasateko rugbia osasuntsu dauela, zuek hola ikusten duzu? Bai, a ber, argi dau talde batzuk beste batzuk baino osasuntsua dozela, ontxe bertan nesken taldia ez da igual osasuntsuen dauena, baina bai, azkenian, oindala 3 urte nesken taldia beste ezagoen, orduen esan gehiago osasuntsu dauela. Da haus nik uste kategoriza danetan taldia, ontxe bertan, inklusiboa be bai, amak. Guaz eginean ezagun nesken taldia, eta Belenek eta betik esan duzkue. Sorten badala nesken taldia dela guregatik, eta gisa da, heldu garenean seniorretara aukera izan dugula jolasteko neskekin eta Arrasateko taldia. Eta noiz arte, errugbian jokatzen, hondikan gaztiak zai, baina esan gura dut, ze, klaro, gero heltzen da momentu bat, ikasketak, lana, gauzak horre komplikau inaldia. Bai, a ber, nik uste dut gutxienez ordute gixan ondo sartzen den arte holan jarraitzu gehiakela jolasten. Eta gauza asko pasau alde, algare lesiona, algare gauza asko orduen segun eta... Urtez urte. Bai. Ikusiko da. Venga, hirugarren denporia, hirugarren tartia, rugbikoa, kontatzen den beste ona da? Bai. Partidua baino beto. Hombre, hor gaina son guze ekipo, kaderatotzu janari bat ona bat, eta uff. Bai. Oso ondo, oso ondo. Eskerrik asko bixoiri, zeuen kontakizun egitearrek, segi, disfrutatzen, jokatzen eta txapelketak heltzen dien, eskerrik asko. Bai, agur.